Ongi etorri bikografiaken beste atal berri batera. Gaurkoan, pilpilean dagoen gai bat jorratuko dugu, lehen sektorea. Horretarako hemen dauzkagu Eneritz Otamendi eta Aitor Zapirain, esne ekoizpena arduratzen diren bi langile. Zemuz, ondo? Ondo, oso ondo. Bai, ondo. Zuek ezagutzen zenuten lehenago, elkar lehenagotik? Bai, koinziditu dugu. Azkenean sektorean geozta gutxi hogea eta ez da zaila elkar danak ezagutzea, así que momentu baten ez baldin bestean, proiektu ezberdinetan eta bai. Azken boladan gaina proiektu bat konpartitu dugu, elkarrekin eta bai, aurrea begira gaztak egiteko asmoa daukau biok nunbait, eta orduan Baleartik Zentroakin gazta ezberdinak egiteko proiektu baten parte hartu dugu. Esneaz gain gazta ere, biak, ez? Asmoa. Asmoa, bada zerbait. Eta horrezan dezu elkarren artean ezagutzen zeatela, baina ez zeatela asko, Donosti mailan zenbat zeate, gutxi gora bera, esne ekoizpena arduratzen zeratenak? 3 baserri esango nuke, bai. Ni errenteria altza gainean mugan nago, berez, Donosti hortxe mugan, dudan, baina ez bestela... Donosti, bai geldon, ez? Eta geho gehatzen den bestea, inor ganeango da beste bat, eta ez dut uste gehiago gehatze ganik, 3 bakarrik, Donosti guztien. Eta zuek, baserri munduan, bertan ez zitakoak zerate? Ni bai, gure baserrian jaiota eta aurrekoak ere generazio desente atzea inda baserrian bertakoak. Bai. Ni oren daingoa naiz, herri txiki batekoa, eta baserri inguru batean jaiotakoa naiz, etxean ere, baratza olduak eta eduki ditugu beti, baina Igeldoko baserritarra etorren nintzen ni bikotean baserrira, bai. Ah, bale. Eta esango zenukete gaur egun dezuen ogibidea ala beharrez hartutakoa izan dela edo autu bat egin dezue lanbide hori hartzeko? Ni bintzat autu argi bat, bai. Nire ikasketak Gasteizen Euskal Filologia ikasketak egin ditun, eta iritsi zen momentu bat, erabaki bat hartu nula, eta bai, autu bat izan zen, baserrian gelditzea. Eta gustora zaude autuarekin? Bai, ez naiz eta motu oraindik. Ze ondo. Nire bai, azkenan txikitatik goi bizi izan dut, eta afizio bezala afizioa izan da netzako, eta orduan, nahiz eta karrerain magisterita, goia bukautakoan beti argi izan dut baserrian segin nahi nula, eta orduan horri jarraipena eman dio, eta ez da izan behartutako ezer, edo nahi izan dutelako. Eta uste duzue horrelako lanbide bat uztartu daitekela beste lanbide batekin? Badao jendea egiten duna. Fabrikan lanin eta etxean eduki, abelburu batzuk edo... Baina, ez da gure kasua. Gero baitare, nik uste hor izan daitekela baitare, segun ze famili apoio dakazun edo baitare, edo gurasoek edo jarraitze baldin baute oraindik, ikuluan eguneroko oinarrizko lanak eta laguntzeko edo eskuba botatzeko, horri igual kanpoa eta juteko aukera gehiago gertuko litzake. Bestela nik nahiko zaila ikusten dut. Arduradun nagusia edo bakarra norbea izan ezkeo, kanpoan lan hain eta baserrikoare emateko. Esango nuke lan gehiegi izango litzakela. Ja. Claro, zuek Eneritz arduratzen da Igeldoko esnea egiteaz, eta zu Bordaxar baserriko esnea egiteaz, eta esne horien ekoizpenerako zenbateko lantaldea ez du, zenbat pertsonako lantaldea edo zenbat pertsonen artean egiten dezue? Nure kasuan ni nao arduradun bezala, eta gero aitak oraindikan jarraitzen du, eta orduan aita eta ni, eta gero 2 langile. Orduan guztira 4 pertsona gea, eta gutxi gora bera 80 bat behi jezten edo izango genituzke. Behiko puru horrentzako 4 pertsona gaude. Bale. Gure kasun izan dia boladak etxeko jende gehiago aitu gana lanen. Momentu honetan nire bikotea eneko eta ni aigea, beste 2 langilerekin. Lehen enekoren aita eta ama eta arreba ere aitzen zian, baina egia da lehen behi gehiago
jezten genitula, eta gure auto bat edo bide bat bai da behi gutxiagokin bizi eta pixka daukagun lurrari lotuagoa den nekazaritza eredu batea pixka trantsitatzen aigea urte luzetan eta neke handiz. Baina bai, momentu honetan 25 behi inguru jezte iteu eta horiekin bizigea nire bikotea enekontani eta beste bilankide. Baina zuek ere berez salmenta gehiago egiten dezute eta horrek igual lan gehiago osatzen dut. Bai, guk gure behiek ekoizten duten esne guztia zuzenean saltzen dugu dena. Bai. Guk igual gure ekoizpenan zati handi bat igual industria ematen dugu eta gero salmenta zuzena bai egiten dugu 20 edo 10-20 tarte hortan. Orduan ez da igual hainbesteko karga ere, igual ez dugu zuek gaina litro merkaturatzen gure guk, orduan horre lan karga igual ez da haina handia edo esango nuke iruditzen zait. Bai. Esaten dezuenean zuzeneko salmenta, esan ez due aurrez aurreko salmenta hori? Zuzeneko salmenta da, zuk zer horrek behiekin ekoizi, zer horrek gure kasuan esnea pasterizatu eta guk banatu eta zirkuito edo ziklo osoa baserrian bertan izten denean, ez? Beste aukera bada, guk ere lehen saltze genion, Kaiku kooperatibaren bidez Iparrati, industriari saltzea zure esnearen zati bat edo beste askok ekoizpen osoa saltzen diote industriari. Bale. Eta, esango zenukete azken urte hauetan, gizartea aldatu da, esparru guztitan, ohiturak ere aldatu dira, eta hori igual ikusi daiteke ere, biek jodezue hirietako edo herrietako kaletan makina bidezko salmenta horretara, ez? Hori nola sortzen da ideia hori edo nondik iritsi zitzaizuen? Nik uste dela batez ere Italia aldetik etorri zen moda bat edo ohitura bat Italia aldean eta esnekiakin, bai esne freskoa edo gazta mota asko, izozkiak, zuzenago saltzen dira. Hemen nik uste ohitu gehala edo laguntzekin eta bideratu dela esne behien kasuan behintzat, altzan esne gehiena atea eta esnea likidoan saldu, baino ez kantitate handitan eta azkeneko urtetan behintzat industria bidez. Eta hor hasi izan 2009an esango nuke izan zela Nafarroan jarri zuten jauregiakoek Elizondo jarri zuten esne makina bat, eta gero bereiek jarritakoan hemen lagundu zuten pixka bat diruz eta hasierako inbertsioak egiten bai makinak berak Italiatik ekarri eta hor animatu ginen baserritar deixente. Eta gure kasuan esango nuke ez, lau makina jarri zian, eta orduan Donostiko 2 auzotan jarri genituen guk, eta ez zuek beste 2 auzotan. Biak kendu genituen, bai. Egia esan, salmenta formula bezala netzat zoragarri da. Zeda baserritik zuzenean zoaz, inungo bitartekari gabe azkeneko kontsumitzailean gana, ez? Baina, arrazoi deixente pilatu ziren gure kasu behintzat makinak kentzeko, bai lan karga, inek lehen esan duen bezala, guk gure esne guzie pasterizatu eta zuzenean saltzen dugu, bai furgoneta bidezko banaketetan, azokatan, eta bai bazan lan karga bat gehiago egunero makinetara esnea ematea, 24 orduz telefono bat gainen eukitzean, horrek asko pixatze ziten. Eta gero, udalan aldetik zergak, eta gero, bukaera aldea ere sabotaje desente makinetan. Eta orduan, izan zen, pilaketa bat eta erabaki hartu gendun, eta egia esan, lasaitasun handi bat izan zen, baina pena ere esan dute, berez saltzeko sistema oso politia zalako eta saltzen zuna baino askoz ere gehiago saltzeko potentziala zeukelako. Eta esaterako, telefonoa hor kasu horretan, zenun astelehenetik igandera 24 orduz, badazpada? Karo, atención al cliente
deitzen dunen, nik hartzen duen telefonoa. Bale. Orduan, goizeko ordu bitan moskor bat okurritzen bat zitzaion deitzea, nik hartzen nuen, eta bueno, txampona tragatu dit, edo, edo zein, Beti emateute arazon bat arteka dola, orduan azkenean ez baldin badezu ere atentzio bat ematen, ez du merezi. Beti gainean egon behar da, funtzionatu dezan. Eta askotan erretzen dula bezala, edo azkeneako energi pixak entzen du. Telefon horrek. Zuek jarraitze dezue? Guaingoz eta nire dudatan egon nintzen, gazte bezala sartu nintzenean baserrian karrera bukautakeo, bi aukeran ezkan edo zuzeneko salmenta pixkat indartu edo industriara bideratu berriz, azkenean esne makinak eta aitak jarri zituen. Eta erabaki genuen, azkenean esne makinekin jarraitzea eta bide batez jogurrak eta ere egiten hastea. Eta ordu noain nahi geha, esne makinak mantendu eta bertan esneaz gain jogurra ere saltzen. Bale. Justo galdetu behar nizuen, ea zergatik esnea? Nik esango nuke dela oinarrizko lehen gaia edo, eta gero ja jogurra gaztak eta diala, esnetik eratorritako beste produktu batzu, baina oinarrizkoena esnea zanez, horregatik esango nuke. Gure baserrin urte asko dira, 80an hasi zen nire bikotean aita kalean esnea saltzen. Eta nei gustatzen zait edo asko ase betetzen hau betetze duen funtzio sozialak esan duen bezala da oso oinarrizko elikagai bat, elikagai sano bat. Eta ni ase betetzen hau, baina bada egia ere, etekin gehiago edo askotan ematen duela elaboratutako produktuek, margen garbia kaso gehiago emateizu eta gure kasun horreatik goaz ere gazta esneakin konpaginatzea, gazta ekoizpen artisau bat da gure asmoa bain, buruan daukaguna, etekin gehiago atatzeko asmokin. Eta hori esaterako, hau da galdera bat kuriosidade hutsaitik botatzen detena, orain dezue gazta egitearen ideia. Zenbat denboran espero dezue hori gauzatzea edo martxan jartzea? Ideia buruan dara magula, denbora bada. Formazio pixkat ere, nire bikotea gehioni baino edo jasotzen jongea urte batzutan. Eta lehartik errekin proiektua ingendula, izango da urte bete edo. Orduan urte beten aritu geha gure esnearekin gazta proba ezberdinak iten, inditugu ere dastaketak bai geldon, altzan ere eintzan, hemen egiako azokan ere bai, eta pixkate herritarren iritzik bildu, jendek zer duen gustoko, ze kontsumitzeko itura ditun. Gure kasun ere, diru laguntza deialdi batzuk udaran atea zien, eta pixkat ez dut alarri baino sartu genitun laguntzak, udal baimena lortu dugu, orduan nahiko gertu aurtengo urten mintzat, udaran, gaztategie martxan jartzeko gaigean, eta bai. Eta azoketako dastaketa horietan, ze gaztak eukizun arrakasta gehien? Ze gazta motak? Jendeari asko gustatzen zaio gazta urdina, adibidez, asko gustatzen zaio. Baina gero, kontsumo iturei buruz galdetzen jozunen, zure egunerokotasunen ze gazta kontsumituko zenuke gehiago, orduan gehiagok erantzuten du agian gazta xamur bat, betiko behi gazta xamur hori edo, bai. Baina gure asmoa bada gazta mota bat baino gehiokin ateatzea, bai. Ze ona, eta orain azoken gaia atera dela. Iruditzen zaizuek gizartean badagola pixkat kontsumo ardura kontzientzia hori? Jendeak erreparatzen diola jaten duen hori horren jatorriari? Danetik esango nuke, bi alde daudela esango nuke nik. Bai badagola gizartean talde bat
horri garrantzia handia ematen diona, bai elikagai osasuntsuak eta aldan gutxina prozesatutakoak eta naturalenak, hoien aldeko joera bat dakana, bai argia adibidez gure esne makinetarako bezeroak eta dianaketan nik uste esango nuke olako jendea dela. Eta gero beste zati bat esango nuke horri garrantzi ematez diona eta gehiago zentratzen dena prezioan edo aldan merkeena izan dadila edo gero etxean ere esango nuke sukaldean ere gerozta denbora gutxio pasatzen degula orokorrean, orduan ez dakit edo plater prestatuak edo igual joera horrea gehiago daola azoketan edo erosi produktuak, azoketan edo merkatuan edo erosi eta norberak etxean sukaldatzea baino. Bai, bat itxete Aitorrekin. Alare, nik esperientzi bezala egiako azokan esperientzia kontatu dezake eta netzat sorpresa politu bat izan da, ez? Pandemia garaien hasi ginen ala beharrez, ostalaritza itxi zutenean esnean ora saldu jakin gabe bezala gelditu ginen eta bai jo gendun atea hemen zeuden kontsumo talde ezberdinetara, asteroko saskibanaketa egiten zuenen gana eta esnea saltzea etorriko nitzala eta hemengo kale xoko baten hasi zana, bihurtu da asteroko azoka oso polit bat, pixkanaka hasi zan etortzen larretakoa jogurrekin eta gero amezketako ogia eta oain haragia, tarteka eztia eta jendek konpromiso handia kutsi du eta astero ez da erori bate, gehiago esango nuke, gero eta jende gehiago datorrela eta netzat pozgarri izan da, bai. Ze ondo. Eta zuen artean badagoela saretzen modukorik azokan elkartzen zeratenen artean? Egiako azoka hontan, nik egia esan ez naiz azoka gehiegi biltzen. Bai egiakoa eta bai gero berastegia eta leitzara ere juten naiz, biak pandemian hasitako, alabeharrez hasitakoak dira, eta mantendu ditut, egia esan ondo dijoaztelako. Gainontzen bestela, ez naiz ni azokara gehiagi juten, ez. Eta zuen kuadriako jendea juten da? Azoketara? Zet nuke esango, Horre ere kontzientziazio lanak daude oraindik? Bai. Gero, egun hauetan, pilpilean egonda lehen sektorea ere, kalera aterazterate. Ondo ulertu ez duenarentzat edo ez dakienarentzat zer da, zein da zuen aldarrikapena? Nahiko sakona, Guau, bai. Orokorrean, zer zaitasun dituzue egunerokotasunean? Askotan, nik esango nuke gaudela nahiko erreta ez ekonomikoan gati bakarrik. Ekonomikoa, azkenean inbeharko litzaken lanan bikoitza egin da aurre ateatze geha. Hortan arazoik ez dakau, baino gehi esango nuke dela bai aldundiak, gobernuak eta Europar Batasunak jartzen dituen gerozta legi zorrotzagoak, askotan klima aldaketangatik edo kutsatzaile fama jartzen digute. Eta orduan hori baliatuz gerozta estuago gaude, bai egunerokoan inbehar ditugun burokrazia lanengatik, bai papeleoa eta administrazioan eta hola, gerozta estuago, kontrola handiagoa, kontrolak ez duela zertan txarra izan, baina azkenean guk maitasun ez egiten dugun lan bat, gero beti ondo egiten nahi gala demostratzea jun behar baldin badegu ez dela delinkuentzia nahiko bagina bezala, horrek askotan energiare desente kentzen du, eta gero gaude baserritar gazte desente esango nuke, bai manifestazioan da ikusi izan bintzat, baserritar gazte asko, bai baserrian jaiota ezi geanak, baino, ni nahiz animatu, igual beste asko ez dianak animatu, horrek, aurretik azaldu duten horrek, pixka ateraginda edo desanimatuta edo esango nuke. Ekonomikoki aurre ateatzeko
lan asko egin behar dela, proportzioen asko zordu gehiago sartuta, eta hor nahiko justu gelditu ekonomikoki, eta gainera oraindik bete behar gehiago baldin badazkau, nahiko desanimatuta. Bai. Askotan azkenean nik esango nuke klima aldaketa edo kontaminazioan eta askotan gu jotzen gaituzte errudun handinak bezala, baina ez dut uste posible danik elikagaiak sortzen nahi dan batek nola kontaminatu dezake edo naturan lanean nahi dan batek ezin du zait iruditzen hori kontaminazio danik, azkenean naturan zikloa da. Bueno, nien ahora bat, Gero ja, bai egia. Praktika mota asko daude, eta ni adibidez enitzan atea lehengoan kalea badauketelako irakurketa kritiko bat gertatzen nahi danan ingurun. Uka ezine da, basertarrak ez gaudela ondo. Hori uka ezine da. Badago errentagarritasun falta bat oroar, baserrian, badago lan baldintza eta bizi baldintza duinen falta handi bat. Nire ustez hori da errelego faltaren arrazoi nagusienetako bat. Baina nien hau ados adibidez, Europa mailan ze kontestutan mugitzen nahi dien baserritarrak ez. Gure honezina iruditzen zait eta haserrea aidiela batzuk baliatzen beste batzuen interesak defenditzeko, agroindustrie, farmazeutika, pestizida, etxe, hauen interesak defenditzeko erabiltzen nahi dela iruditzen zait baserritarran haserrea. Eta ez da egie baserrian naturarekin lanean aigealako gure praktika guztiak onak dienik. Eta orduan, nik ezin detena onartu da mobilizazio hauek izatea, neurri medioambientalen atzera urratsak emateko akulu bat. Eta nik nire burue behintzat ez dut hor kokatzen. Nei iruditzen zait, sektoreak ere behar dula trantsizio ekologiko bat, eta gure instituzioi eta aldarrikatu behar dieuna dela iruditzen zait, bide lagun izatea trantsizio hortan, eta sektorea bizigarriagoa izan dadin eta ingurumen ikuspegi batetik iraunkorra nahita nahi ez izan behar du iraungo badu, iruditzen zait hor jarri behar genukela indarra eta foko. Egie da, burokrazik itotzen gaitula, egie da tratatu internazionalak kaltetzen gaituztela, kanpotik datorrelako elikagaiak hemen betetzen ez ditugun arauak eta betearazi gabe. Eta badaude, sartzen dira entsalada hontan ingrediente asko, baina ni nago pixkatoi lehen esan deten bezala, deseroso ez da kasualidadea ekainean Europako hauteskundeak izatea, ez da kasualidadea horre mugitzen dien interes politikoak mugitzea eta hoxe. Irakurketa kritiko bat ehasteatik hoxe aipatuko. Bai, arrazoi duzu baita ere ez dela eta baserri bakoitzak bere lan iteko moduak eta gauza askotan hobetu daitekela, baina nahi iritzei baita ere, datuak eta gaizki ulertuta ez badazkat, bertan kontsumitzen denan 10% ekoizten dugu bertan, gainontzeko guztia kanpotik hartzen dugu. Orduan modu hortan ez dut ulertzen hemen exigitze baldin bada lan egiteko moduak eta hobetzeko eskatze baldin bazaigu eta arrazoi osoakin eskatu. Gero nola ekarri daiteken exigentzi berdinik ez dakan elikagai bat Argentina edo Brasildik edo gero Marrokos aldetik edo tomateak edo beste edozein produktu azkenean aigea iruditzen zaite. Aigeala hemen exigitzen, baina gero hemen azkenean elikagairik gelditzen ez zaigunez kanpotik ikartzen elikagaiak aurretik hemen aitu gehan bezala.
Orduan mundua bat izan da, azkenean hemen ez egiteakin, baina kontsumitu berdin ite baldin badeu, esango nuke ez lukela eragin garbirik eukiko. Bai, argi da hona da, merkatun logikak edo merkatun praktikak utzi indiula, ez? Osea, mundu mailan antolatutako merkatu horrek utzi egin du eta orain tokatzen dena da beste norabide bat ematea iruditzen zait. Eta zuk esan dezuna, hemen 10% ekoizten dugu, helburua izan behar du 10% baino gehiago ekoiztea, baino nik ere uste helburua izan behar dula nola ekoiztu hori buruz hitz egitea. Ez da berdine, 4 makroetxaldetan gehiago ekoiztea edo aldanda baserritar gehiena, aldanda lurran kudeak eta iraunkorrena, aldan lanpostu gehiena sortuz, aldanda baserritar txikina, baserritar txiki gehiena bizirauteko bidea eginez, azkenen elikadura burujabetza kontzeptua goaz ez, hemen bertan erabaki gure nekazaritza politikak, hemen bertan ekoiztu eta guk erabaki nola ekoiztu nahi deun ekoizten deuna, ez? Baina nik uste bai izan behar deula vanguardia bat eta munduan beste toki batzutan gauzak gaizki egiten dielako, hemen iruditzen zait ez degula hori behar zea berdinen. Faktore asko dira, egia esan, askoari naiz ikasten gaur, bai. Gero, asko aipatu duzue hemengo, hemen kontzeptua, ez? Zuek esaterako, lotu dut orain hemen Euskal Herriarekin, zuek ulertzeko. Zuen produktuetan euskerarekin ze harreman eduki duzue, esnearekin? Ez dut ulertzen Esan nahi, galdetu dut, pixka eta raro gelditu da. Esnearen enpaketazioan, produktua saltzerako momentuan eta abar, azkenean hor hizkuntza autu bat egin da, ez? Biek jodezu euskerara. Hori naturala ateratzen den zerbait da edo nahi eta aukeratutako zerbait izan da? Biak natural eta nahita, ez? Gure egunerokoan bat edo izan daiteke baita ere. Bai. Edo, azkenean, nik esango nuke bintzat gure kasuan, azkenean sentimenduakin elikagaiak sortzitugun bezala, gurea defenditzeko hortan, azkenean Euskal Herrian egon da eta Euskaldunak izan da ere, elikagaiakin batea jun behar dula atzean dagoen kultura, tradizioa eta gure izaera ere. Orduan, dena batea babestu edo mantentzen saietu baldin baditeke, hobeto. Bai, gure kasuan ere, ez dut uste, ez gendu inungo momentutan zalantzarik egin euskararen aldeko autu egiteko garaien eta gure egunerokon saiatzen geha harremanak ere hala izaten eta egia da langile euskaldunak bilatzea gero eta zailagoa dela eta pena desente ematen nahi bintzat, saiakera beti izan deulako, baina baserriko lana edo baino lan hobeak daude gure ingurunen, langabezi tasa txikie, orduan, lanpostu batzuk betetzeko beste jende batzun behar dauku. Eta orain esaterako gaiatera ez dula, eta amaitzeko. Lehen zuk ere aipatu dezu, gazte asko elkartu zinetela kalera irtetean eta abar, zuek, oraindik gazteak zeate biak, baina ikuste dezue bai Igeldoko esnean eta bai Bordaxar baserriko esnean belaunaldi errelebo bat egongo dela? Nere kasuan, oraindik ez dakit, gustatuko litzaiake, iruditzaitelako erresistentzia bat gehala, eta alde hortatik jarraipena izatea, nik egin deten autuak jarraipena izatea gustatuko litzaiake. Gero ikusi beharko da, gu bezalako buru gogorrik edo igual askotan esango nuke masokan bat ere gelditzen dan edo ez, baina ikusiko dugu. Ni behintzat saietuko naiz ondorengon bat etortzen baldin bada behintzat maitasunez adierazten eta nik bizi izan deten dibertsioa transmititzen berari ere eta bizi modu hori maitasun ez du lertu dezala. Eta horrekin ikusiko dugu gero behartu behintzat ez dut egingo. Bakoitzak erabaki dezala ze norbean etorkizunakin zein nahi duen, nire kasuan. Oso ondo.
Bai, bueno, guk baditeu bi seme-alaba, gustatzen zaie baserrie, eta gure aldetik behintzat, baserri askotan ez dira seme-alabak bultzatzen auto hau egitea, baina nik Aitorrekin bat egiten dut eta nahi ere gustatuko litzaiake. Eta hori buruan saiatuko naizena da, alik eta baserri, lehen esan detena, baserri bizigarriena uzten beraiei eta hortan indarra jartzen. Eta gero beraiek erabakiko dute, baina nik behintzat aukera hori uzten saiatuko naiz. Ondo, ikusiko dugu. Eta amaitzeko, nun aurkitu ditzazkegu zuen esne, jogur, etorkizuneko gazta, produktu hauek? Gureak behintzat, Donostia aldean badaude denda batzuk, Igeldoko Iko Kooperatiban, Egiako Asteleneroko azokan, eta gero Donosti inguruneko taberna eta ostalaritza establezimentu askotan, gure ohartu gabeak kaso, gure esnearekin hartuko ez kafe esnea ere. Begira, bale. Izozkin batzuk bai, igual, edo izozkin batzuk bai, edo... Baita ere, hoi da, baita. Donostin izozki asko egitea gure esneakin. Bai, Bai. Bira. Gu denda eta taula o kafetegita eta ez gira asko mugitzen, arategin bat edo badakau gure esne makinan inguruan edo esnea emate jaunak, baina bestela Amara Neaso plazan dakaun esne makina eta gero Amara Berrin Irun plazan dakaun bestea. Eta gero Errenteri aldea taula pixkat mugitzege, baina, hoi buelta gutxin. Gero Grosen Muno baserrian ere horreare ematen dugu, zuke bai. Jogurrak eta. Jogurrak horrea. Eta gero jartzun aldea eta pixkat, baina, egia esan nahiko ez gehagu hainbeste zabaldu haingoz behintzat eta esne makinatan zentratu dugu gure salmentak. Ondo, eskerrik asko, bihoi. Zuei. Asko ikasi dut, egia esan. Eta badakigu, nun kontsumitu lehen sektore zoragarri honek ekoitzitakoa.